Belen Bengoetxea naiz, Letren Fakultateko dekanoa. Guk hemen 7 gradu eskaintzen ditugu eta 5 master. Kase egunek aukera ematen digu alde batetik guk hemen egiten dugun ikerketa gizarteratzeko eta ezagutzera emateko. Eta beste alde batetik gure ikasleak eta kontaktuan jartzeko profesionalen munduarekin. Gustatuko litzaidake kase egunek egiten duen lana jadanik apurtxo bat gehiago indartzea eta hor mantentzea, ezta? Eta garrantzitsua ikusten dut adibidez guk egiten dugun lana oraindik gehiago zabaltzea. Oso rol garrantzitsua dauka gure esparru honetan. Azken finean hartu emanak bultzatzen dituelako eta errezago egiten dituelako. Eta elkar ezagutzea ere oso garrantzitsua da. Askotan egiten dugu lan modu isolatu baten eta horrelako sare bat antolatzea eta eraikitzea gure esparru honetan nire ustez oso garrantzitsua da.